Gaurkoan, Imanol Ibero dugu hemen, Bizilur elkartearen partaidea dena, ongetorri Saloa telebistara. Eskerrik asko. Beno, ustelaren batean proiektu bat aterako duzue, Azoka, ez da? Pasaden udaberrian dagoneko beste bat egin zenuten, sasoiaren produktuekin. Azaldu gaituzu pixka bat, konta iguzu, zertan datzan? Bai, bueno, hasteko igual Biziluren sindikatuaren barnean gauden ekoizle talde bat gara. Eta, bueno, pixkat salmenta zuzenean ibiltzen garen ekoizle batzuk. Eta, bueno, gure produktuak Nafarroako plazan kokatzeko borondate guztiarekin antolatu dugu eta hitzarmen bat sinatu dugu Iruñako udalarekin urtaro bakoitzean azoka bat egiteko. Esan bezala, larun bat hontan uztailaren batean izango da Carlos III Florida kafetegiaren ondoan, eta hori biliko gara Bizilurreko ekoizleak gure produktuak eskintzeko prest eta gustuarekin gaina. Ze berezitasuna dauka azoka hori? Bueno, azoka horrek azkenean hor biltzen garenok, dano gara nekazari abeltzainak, denok ditugu gure esplotazioak gure herritan eta salmenta zuzenan dihardugu. Askok eta gehienok transformazioa egiten dugu, ardiak dituenak gazta egiteko, transformatu egiten du bere produktua, eta azkenean baita ere bere produktu hori salmenta zuzenaren bidez ateratzen dugu behintzat parte handi bat. Horretaz gainera, gu ekoizleok, bertan gauden ekoizle guztiok, nonbait konpromesu batzuk hartuak ditugu gure lan ereduarekin, familia arteko eredua gara guztiok, hau da denok familiako ekonomia baten logikan mugitzen gara, hau da ez gara enpresa handiak. Baita bestelako konpromesu baitugu ez ditugu transgenikoen erabilera guztiz debekatuta dago Bizilurreko ekoizleon artean. Eta baita ere bilatzen dugu egunetik egunera nekazaritza sustengarritasun baten alde edo mugitzea. Izan dadin nonbait gure herriei bizi eman dion nekazaritza hori mantendu eta astindu eta bide hortan jartzea. Gaur egungo sistema eta modu hauen gainetik proposamen bat esan ez, hori badirela beste modu batzuk nekazaritza egiteko eta bertatik bizitzeko ere. Hori pixkat gu definitzen gaituenen. Eta helburu nagusiak, Bizilurrenak? Bai, hori azkenean da gure gizarteari, Nafarroako gizarteari, gure produktuak bitartekaritzari gabe helaraztea, gure errealitatearen berri ematea jakin dezan erosten duenean, edozein produktu erosten duenean, nahi eta nahi edozein kontsumotan sortzen dugu horatzean beste errealitate bat, eta azoketan daukagu aukera bezero horri, erosle horri esateko zenolako errealitatea sortzen ari den gure etxeetan gure produktua erosten duenean. Ez azkenean sortzen ari da herrietako paisaia mantentzeko ekarpen bat egiten ari da kontsumitzaile horrek, egiten ari du ekarpen bat baita ere herrietako bizitza eta lanpostuak mantentzeko ekarpen bat egiten ari du. Baita ere Nafarroa berezko izan duen nekazal kultura ere mantentzeko ekarpen bat egiten ari du, eta horre guztia da kontsumo hutsarekin. Azkenean ohituta gaude supermerkatutara joan eta inolako empatia eta indiferentzia osoarekin edozein produktu hartzeko prezioa bakarrik ikusita, eta gero kexatu egiten gara geure herrietako egoeretaz eta geure sistema miserable honen dakartzan kontuetaz. Baina azkenean pixkat erantzukizun hori bilatu nahi du eta ekoizle eta kontsumitzaileen arteko erantzukizun konpartitu bat sortu eta aliantza bat sortu. Hori da pixkat helburu nagusiena. Ekoizle asko hartzen duzue parte elkartean edo kolaboratzaileak aldituzue? Azkenean hor gabiltzan danok ekoizlea gara, gabiltza 30 bueltan,
eta hori Nafarroako eremu guztietako jendea eta paisai guztietako jendea eta baita produktu askotariko produktu asko ditugu. Pixkat igual, enumeratzeko edo dauzkagu ogia egiten dutena, kardi gazta egiten dutena, kauntz gazta, behi gazta, behiesnea, esnekiak, ardoa, lekak, barazkiak, eztia, landareak, arraultzak, zukuak, olioa, egunerokoan dauden produktu asko daude eskuragai hor Bizilurren ekimenean, ez? Ta nola sortu zen Bizilur? Bai, ekimen hau sortu zen orain urte batzuk Arko deituriko ekimen, estatu mailako ekimen batean, Arko izen esan nahi du agrikultura responsabilidad compartida, ez? Eta pixkat egiten dio lehen aipatutako horri azkenean, bai kontsumitzaileak eta ekoizleok nonbait aliantza baten beharra, ez? Horren beharra ikusten zen eta proposamen hori agertu zen, aliantza hori sortzeko eta pixkat kontsumitzaileak erantzukizunez ekoizle hori bide emateko eta sustengarritasun bat emateko konpromesua hartu zezan, ez? Sortu zen Arko dinamika hori. Eta orain urte batzuk hasi zen, eta pixkanaka sortu zen kontsumo elkarte bat, modu egonkorrean barazki saskiak astero egiten dituena, eta baita gure aipatutako produktu horiek guztiak eskaintzen dituena nahi duen jende guztiari, eta bide hortan ere sortu ziren orain aipatu dugun azoka eta azoka ekimen hau ere. Horiek dira zuen ekintzak edo proiektuak? Astero saski hori, azokak? Bai, hori da, azkenean eguneroko azoka egiten da, ez? Hasiko naiz azoketatik. Aurten berreskuratu dugu aurreko udal gobernuarekin arazoak izan genituen azoka antolatzeko, eta aurten udal berria da ez da, baina aurten egonkortu ditugu eta hitzarmen bat egin dugu udalarekin eta izango ditugu urtaro bakoitzean hasieran azoka bat egingo dugu Iruñako txoko batean. Printzipioz Sarasate pasaiolekuan egiteko asmoa genuen, baina larun bat hontan San Ferminak diela eta joan beharra daukagu Carlos III aipatu bezala. Baina, hori da ekimenetako bat, urtaro bakoitzean, lehenengo larun batan azoka bat egitearen kontua. Eta bestalde ere, badira astero, baien sindikatuen egoitzan eta uharteko herrian ere, ekartzen ditugu besan da, barazki saskiak nahi duen jendearentzako. Barazki saskiak dakartzagu, baina baita ere eskuragai daude aipatutako produktu guztiak eta bertan San Juan auzoan, Donibane auzoan daukagun egoitzan badaude produktu guztiak eskatzeko eta jasotzeko aukera. Eta azkenean gure borondatea da azoka egun nahietan ikusita ezagutu duten produktu horiek gero egunerokotasunean txertatzeko nahi izatea. Eta horrekin astero-asteroko dinamika bat badago jendeak egunerokotasunean produktu horiek izateko aukera emateko. Eta astu zait lehen, behi eta potro haragia ere badugula astu zait eta uste dute oso produktu interesgarria dela jakinda zenolako haragia jaten ditugun askotan supermerkatutan eta hemen badira Nafarroako abeltzainen ekologikoen haragia ere eta lehen astu dudalako besteria ditatu. Pasaden urtaroan egindako azokan edo pasaden urteetan egin zenutenetan, pasadena orain egonkorragoa da, ze balantzea egiten dituzue? Balantzea azkenean positiboa da, egia esan beti pixka gehiago salduko bagenu asko zobe, ez? Baina, bintzat,
kalera ateratze horrek eta jendearekin egoteko aukera horrek, guretzako ja bada, ez? Azkenean behar hori sentitzen dugu, gurean atzean zer dagoen azaltzeko behar hori. Uste dugu ere, pixkate orain dagoen dinamika ez dakit kontsumoaren arloan, askoz joera arduratsuagoak nagusitzen ari den honetan, berriro berreskuratu behar dugula pixkat kalea eta gure mezu aldarazi jendeari hori zirikatzeko eta jakin dezan autu hori egin behar duela. Balantzea hori ez da txarra, baina diote asko dugula ibiltzeko eta dinamika hauek hasi besterik ez dute egin behar, bestela sintoma txarra izango da nola doan ez gure mundu hau. Beste proiekturen batean lan egiten ari altzarete, edo momentuz, azoka edo... Bai, nunbait, gehien bat salmentan gabiltza, hori azokaren dinamikan gabiltza, baina baita beste beste hildoetatik datozkigun ekimenetan ere parte hartzen dugu adibidez sindikatuaren barnean egonda, gure kezkatako bat da salmenta zuzenaren legea bide emateko proposamenak helaraztea eta zentu hortan lan egiten dugu pixkat ere proposamenetan eta gure kezkak azalduaz administrazioari gure ekoizpen txikiei bide emateko eta ez jarriz gaitzaten industriari eskatzen egiten zaizkion eskakizunen mailan. Azkenean hor gure betiko aldarrikapenetako bat izan da, azkenean ekoizpen txiki hori eskatzen zaizkigula, industria handiari eskatzen zaizkion baldintza berdinak eta hori ez dauka inongo zentzurik. Azkenean gauzak oso modu txikian eta gauzak beste modu batean antolatzen dira etxe arloan edo superfabrika batean. Orduan hor eskari hori mahai gainean eta horretan lan egiten dugu, baina baita ere badira adibidez bestelako proiektuak geltoki proiektu erdi famatu hortan ere bizilur bagabiltza gure ekarpena edo gure lana ere egiten, pixkat ekonomia sozial eraldatzaile edo logika hortan gune bat sortzeko ere gure nekazal eremutik gure aletxoa txertatzeko bertan eta Iruñan ere Nafarroako lurren errealidadea heldu da dinez geltoki. Zuen parte izan nahi duen norbaitek zer egin beharko luke? Gure parte ekoizle bezala izan nahi badu, ene sindikatutik abiatu zen ekimen bat da, orduan ene sindikatuan egon beharko da, eta gero besterik gabe urtean zehar egiten ditugun bilere deialdietara hurbilduz eta noski lehen aipaturiko balio etiko eta konpromezu horiek bere egin behar ditu argi eta garbi eta gero hori pixkat inplikaziorako eta borondatea horrekin listo. Eta gero kontsumitzaile bezala parte hartzeko, besterik ez azokara hurbildu edo baita Donibaneko eneko egoitzara hurbildu edo internet bidez egin dezake Bizilur, N/Bizilur holako helbidean edo egin dezake eskaria ere internet bidez edo harremanetan jarraiteke gurekin internet bidez eskari bat prestatzeko eta gero eneko Donibaneko egoitzan bertan jasotzeko. Azokak eta bar antolatzea, nolako prozesua da? Hasteko behar da administrazioaren borondate pixka bat aurten ja topatu dugu eta hori ospatzeko edo postekoa da bintzat. Eta gero azkenean infrastruktura guztiak behar da argindarra, karpatxoak, iragarri, bide eman, ez dakit antolamendu, barne mailako antolamendu bat, ez azkenean, egia esan jendea ia daukala bere kurtido, badago jendea ia kontrolatzen du pixka dinamika eta ez da lana badu, baino ez da sobera jasangaitza edo konpontzen gara gutxora ere.
Bueno, salmenta eta kontsumo alternatibo bat proposatzen duzue, eta, bueno, Bai, alternatiba baino agian orain hamarkada batzuk egonkortuta zegoen kontsumo eredu bat berreskuratzea besterik ez dugu proposatzen. Ez gara berrikuntza handirik egiten ari, baizik eta bai pixkat azken urte hauetan dena okupatu duen industria eta kapitalismoaren logika honi alternatiba bat sortzea, bai, hori bai. Hori, izan nahi nuen. Bai, azkenean hori irentsi gaituzte supermerkatutan eta kontsumo burugabe baten logikan eta pixkat hori gu burujabetasunaren alde egin nahi dugu eta pixkat jendea bere bizitzaren ardura edo egin dezan berriro jakin dezala guk kontsumoaz mundua sortu egiten duela zentzu batean edo bestean eta hemen auto hori egiten dugunean konsiente izan behar gara. Azkenean ezin dugu esan prezioagatik aberosten dut, baina kesu naiz neure herrian ez direlako nekazariak. Haizu, zeure herrian ez badaude izango direla inork ez dizkielako bere produktuak erosten. Orduan, pixkate diskurso horren eta bi ereduen arteko talka horri bide eman behar diogu eta gizarte honek ezin dio muzin egin ez gai horri eta uste dugu, kaleratu behar dugula gai hori eta hori ere, pixkat azokak ere baliatzen ditugu gai hori kalerateatzeko. Gu azkenean ez gara bakarrik kalerateatzen gure produktua saltzeko, baizik eta gure produktuak badira bizi eredu bat ere, eta pixkat horren aldarrikapena egiten dugu guazenean, pensero bat entortzen zaigunean eta kontatzen diogunean zergatik gauden egiten dugun hori, eta pixkat. Hori, beste alternatibak daudela eta elkartasuna ere bultzatzen duzue, bezeroarekin. Bai, azkenean hori erantzukizun hortan behar da nonbait empatia, jakitea badibidez saskien kontuekin eskatzen zaio bezeroari konpromesu bat, urte osoko erosteko konpromesu bat, ekoizten duen pertsona horrek baratza landatu behar du zure etxera eramateko produktuak. Orduan, urtearen hasieran esaten badiozu nik ez dizut hartuko orain eta justo ekoizpena ateatzeko dudan hontan, kriston puta egiten diozu. Orduan, erantzukizun hori ikusten dugu beharrezkoa dela. Nonbait jakin erosten duen horrek ulertu behar duen baten batek planifikatu behar duela bere erosketa. Kontua da, kapitalismoaren logika jarri gaitu nire oferta la demanda, hemen jende guztiak ekoiztera eta ekoiztera prezioa txikitu omen txikitzen duelako edo, baina egiten duena da jendea esklabizatu, baina langileak esklabizatu, egiten duena da natura esklabizatu eta ikusten ari gara nora garamatzan eta pixka eta beste moduko erantzukizun eta dinamika bat. Pasaden azokan udaberrian izan zenutenean, esan duzu balantze positiboa egin zenutela, eta ea oraingoa ere horrela jarraitzen duen? Bai, espero. Espero dugu Iruñerriko jende guztia eta Nafarroako jende guztia hurbiltzea bertara eta gu ezagutzera eta gure produktuak bere etxean sartzera eta baita San Fermietako erreserba gure produktuekin egiteko. Eskerrik asko, Imanol, etortzeagatik. Zuei, ahotsa emateagatik.